Arratsaldeon, Joki Mujika naiz, eta oraingo honetan atorkizue hirugarren bidalketarako bideoarekin erabilitako eduki digitalen irisgarritasuna eta ikaskuntza personalizazioaren ebidentziatzea. Vale, lehenengoan erresa, pues, erakusten dizuet, pixka bat, zein eduki pixka bat aldatu ditudan, vale, irisgarrigoa izateko. Bueno, gizon honen bideoa zuek atxikitako bideoaren zea ikusi nun, eta esaten zuen bezala, pues, indiet aldaketatxo batzuk, irisgarrigoa izan dadin, 12tik aurrerako letrak, Arial berdana edo Arial letra tipoa Arial edo berdanaren antzekoa izan marko duzun, genialin ez dago, Arialen da berdana. Kontrasteak, interlineadoa denetan handitu dut, bikoa jarri dut, eta audioa jarri diot. Zer da taula elektrikoa? Taula elektrikoa zure etxeko energia elektrikoaren banaketa eta zentroa da. Bere funtzio nagusiak elektrizitatea zirkuitu ezberdinetara banatzea. Vale, hemen ikusten dugu, jarri ditu dela, irisgarritasunako zenbait elementu, bueno, argazkitxo hau ere oneraka ekarri dut, eta hemen kontraste handia egoteko, daltonikoeko bet ikus dezaten, audioa jarri ditu leku guztietan. Vale, bueno, biko interlineadoa denetan, bueno, irisgarritasuna egiteko hori. Eta gero egin dut ere, hemen bideoan, hau leheneko bideo berdina da, eta sartu dizkiotena da azpititu. Ikusiko dute, Elektrikoa. Bera, hemen beranda gainean. Taula elektriko ulertzen, gai honetan sakontzeko oinarrizkoa klase teoriko baten eman zuenez, hau sakontzeko egin behar dituzuen lanak. Vale? Listo, vale. Ikusten dezute, egina daudela, irisgarritasuna izateko zeak, eta orain egongo naiz honea, eta erakutsiko dizuet zue bidalitako lanean eginikoa. Vale, personalizazioan, azkenen testua zegoen, zerrenda zea bat, ez dagoena hemen. Bueno, taula bat zegoen, zeinetan azaltzen zen, bueno, lau talde lehenengotan ritmo taldeak egin ditut, 3-4 bisita, 6 bisita, 10 bisita baino gehiago, eta 11 ikaslea, bale? 4 talde ezberdinetan banatu ditut, hor zeuden ikasle guztiak, eta egin detena da ikaskuntza azkarra, ikasle gehienek bisita gutxirekin egin dutela, 4 bisita, tarteko, 5 ikasleek, bueno, pixka denbora gehiago behar izan dutela, hauek pixka gehiago, haindik eta gehiago kostatu zaie, 3 ikasle hauei, eta 11 ikustea nabarmentzen dela, 52 bisitarekin, beste guztietatik oso gaindi, zea. Zer egin, bakoitzarekin, bueno, sakonduzko edukiren egokitzapenak, bale? Lehenengo ikaskuntza aurreko taldearentzat, edapen eta sakontze jarduera gehigarrik eskaintzea, gaiari buruzko ikerketa proiektuak eta ebazpena proposatzea, eta niri gehiena gustatzen zaitena, pareko tutoritza bat sustatzea, ikasle hauek beren ikaslei, bale? Bere lankidei, beste ikaslei laguntzeko aukera izatea. Moderatu entzako, baliabide osagarriak ere eskaintzen zaizkie, bueno, bidea azalpenak, eta ariketa praktiko gehiago, zea gehiago auki nahi balin badute, azalantzak zehatzeko saioak, infografiak, eduki formatu desberdinak erabiltzea, ikaskuntza motela duen taldeentzat, tutoretza saio individualizatuak, unitateak pixkat txikitu erresagoak izan daitezen asimilatzeko eta behiraiek ikasteko, hizkuntza argiagoa erabiltzea behiekin, eta, bueno, ebaluazio formatiboak eta eman gabe egitea. Eta 11 ikaslearentzat dela, bueno, interesgarriena, nabarmenena, zailtasun handiena duenak, ebaluazio diagnostikoa egin, zailtasunen zergaitik identifikatzeko, eta honekin agian, lortzen dugu besten, mailara iristea. Eta, helburu zehatz eta organiken ikasketa plana egitea, laguntza emozionala eta motibazioa eskaini, eta ikaslearen konfiantza areagotzeko. Horixe da egindako lana, espero dut ja zea konplitzea, lorpenak, eta beste bat arte. Agur.